Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 6 minutu igaro diren honetan, Agirrek eta Senarrek Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatu duten buruzburuko txapelketa nagusiko aurre kanporaketako norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito zen Beñat Senar eta ez du hutsik egin 22 eta 20 irabazi ostean. Gogoratuko dugu bi pilotari hauek binakako txapelketan ere aritu direla, batetik Agirrek Ugarte mendiarekin batera lehen fasean agur esan behar izan zion txapelketari, oso txapelketa gora beratsua izan zuen gainera Iruñeko Arrotxapea auzoko aurrelariak, eta ondorioz ez zuten euren mailaren urrik ere ematerik izan. Bestetik berriz, Senarrek eta Eskirozek askoz gehiago irauntzuten txapelketan, kasu honetan finalerdietara zuzenean sailkatu ziren eta finalerdietan azken partidan finaletik 2 tantura geratu ziren, eta honen bestez esan daiteke Agirrek behar bada Senarrek baino denbora gehiago izan duela buruzburuko txapelketa hau prestatzeko. Partida hasiera erabat gorri izan da, azken finean Agirrek oso ongi egin du norgehiagokaren irakurketa, urte asko daramatza, iruindarrak profesional mailan eta gaurkoan hori erakutsi du, azeri zaharra da eta lehenengo momentutik Senar mugitzen ibili da. Pilota guztiak luze, oinetara jartzen zizkion eta oso deseroso ibili da lehen zatian Beñat Senar, gainera saketan izan dituen aukeretan ere ez du partida edo aldatzeko aukerarik izan, eta 3 eta 4 aurreratu bada ere lehen etenaldira 12 eta 4 emaitzarekin iritsi da Agirre. Senar ikusten zen, abagunea zuenetan eta baliatzen ari zela, eta horri gero bigarren zatian ikusi da, izan ere bigarren zatian Agirre asko nekatu da, fisikoki oso exigentea egin zaio norgehiagoka, eta hori Senarrek bikain baliatu du. Bigarren zatia oso bestelakoa izan da, batetik Senarrek sakearekin gehiago asmatu duelako, pilotak ere apur bat bajuxeago jarri dira eta horrek ere Senarri bere jokoa egiten asko lagundu dio, eta Beñat Senarrentzat hori ezinbestekoa izan da, sakean ere esan dugu askoz ere gehiago asmatu duela, Agirre defentsan ikeragarri sufritzen ikusten genuen, baina pilotari gogorra da, zurruna da, eta hori erakutsi du, beste behin ere Arrotxapeakoak, baina pixkanaka partida aldatu den heinean, etenaldiak eskatzen zituen Agirrek, baina ez zitzaizkion oso baliagarri egiten gerora, eta horren ondorioz pixkanaka Senar abantaia murrizten joan da, eta 18 eta 17ko emaitzarekin iritsi dira bigarren etenaldira, 14 eta 17 eta 14 joan da Agirre aurretik, batetik ezker gantxo zoragarri bat jada dena galduta zuenean, eta bestetik beste hormabiko zoragarri bat ere egin ditu, bietan tantoan erabat erasanda zegoela, baina gero Senarrek berriro ere sakea hartu du, errematean ere asmatu egin du, jotzen ere, bigarren zatian esango nuke freskoago ikusi dugula, eta ondorioz 18 eta 17 aurreratu da, 21 eta 18 ere aurreratu da, baina Agirreren aurka partidak itxi egin behar izaten dira, eta hori izaten da askotan zaiena, biak ala biak nekatuta, Agirre askoz ere gehiago, baina Senarrek psikologikoki buruari eutsi dio, eta etzen bat ere erraza, eta horregatik meritu bikoitza du Senarren garaipen honek, batetik esango dugu Agirreri irabaztea eta lehen mailan sartzea beretzako balentria ikeragarria dela, eta bestetik nola irabazi dion, ikusi du aurkaria kamustuta zegoela, aurkaria ez zegoela fisikoki 100%, mentalki oso ongi eutsi dio norgehiagokari, eta hori ere azpimarratu genuen binakako beserie txapelketako finalerdietako lehen norgehiagoka horretan, Beñat Senarren aldetik, ez nola lehenengo zatitikan eta gerora partida aurrera joaten zenean ere, apur bat aurkariak hurbiltzen zirenean nola mentalki ongi eutsi zion, gaurkoan buruzburuare zailagoa den modalitate batean ikeragarri ongi eutsi dio, eta ondorioz 22 eta 20 irabazi du, benetan zoratzen egongo da Senar astearteko aurkezpen horretan izango da, final 8renetan, eta Asier Agirrek berriz beserieko txapelketarekin konformatu, ez? Maila handiko txapelketa baita,
egungo azpi txapelduna da eta oraindik ere bere maila demostratzeko aukera eta hurrengo urtean gainera lehen mailan jokatzeko aukera izate hori ere nahiko du noski Agirrek, baina ea zer gertatzen den, beraz, Senarrek 22, Agirrek 20, Senar buruz buruko txapelketa nagusian izango da.